Damaris, seguro la de quien gaude, Damaris, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, jakineko esan, gaurko leia, denboraldiari ekiteko etzela pape xamurra, eta azkenean ezin Barça mendean hartu, txeta bat, galdu duzu, ze hau zapore utzi dizu gaurko partida? Bueno, nik uste dute gogo asko basartu gure partidue, eta ikusi ja bazlan aukerak eta eukindu guzen ba, partidue bardintzeko, eta bueno, jokaldi eskaz baten edo desafortunatu baten aldiz, ba, gola sartu dozkue, baina bueno, ni uste dut pozik noala, taldea be bai, azkenean dana mondu guzela jan, eta pozik. Nik esango nuke bizat izan dituela partidak, ez? Lehenengo zatian egia da Barcelonak baloi gehiago izan duela, aukerak gehiago ere bai, bigarrenean gauzak aldatu egin dira. Bai, hori, apurreta, azkenean eurek aukerak hasik eran ukida espare bat, baina benetan hori peligro sentsazio ez dute euki partidu osoan, eta ni gustura sentiu unaz kanpoan azkenien gube, beti aukeri eukin dugu, ze bat eta utxegaz, azkenien beti hau aukeri ez da sartzeko, eta azkenengo minutzu arte ikusi da bazelan, eukidugu zen, ba, bi iru superplan.